Kaixo! Aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Urteko lehen 10 hilabeteetan, etxebizitzen salmenta 14,8 hasi zen aurreko urteko aldi berarekin alderatuta. Eragiketen kopuruak 22.000 unitate gainditu zituen, 2007an erregistratutako maksimoetara hurbilduz. Gainera, merkatuaren dinamismoa islatu zen Euskadin 2025ko urtarriletik urrira bitartean formalizatutako 21.375 etxebizitza hipoteketan. Aurreko urteko aldiberarekin alderatuta, 22,7 gehiago. Azken hilabeteetan, euriborraren igoera arina izan arren. Azkenik, INEk argitaratutako lan kostuei buruzko hiruhileko inkestaren arabera, Euskadin lan egindako ordu bakoitzeko guztizko soldata kostu osoa igo egin zen 2025ko hirugarren hiruhilekoan, 24,4 eurora arte. Hau da, urte arteko 2,6ko igoera izan zen. 2026an albiste ekonomiko gehiagorekin itzuliko gara. Egu berri on guztioi!